Haupa! Bueno, gaurkoan ingo dugu fandango eta arinariko ikastaro txikitsu bet. Fandangoa eta arinarine konpareta jota eta porruekaz, laburtxo bat dire, bai? Eta orduen, bueno, hasiko gara lehengoagaz, fandangoagaz. Fandangoagaz hasteko erritmoa erongo dugu, bai? Fandangoan erritmoa izango da balseo baten antzeko. Orduen, egingo duguna da bat biru, bat biru, bat biru, bat biru. Landerren musikia egingo dugu, bai? A ber, bai? Bat. La musika amaitan doa entzuten dugunean, hop! Abuelta! Bale, hori, erritmoa izango da denbora guztien, bai? Dantza honek, normalean fandango aukiten diez, 3 esaldi. Justo egingo dugu musikak, dekoz bizalde, bueno, 3 esaldi. Eta lehenengo haitxiten da eskapetan, eta sarrera batega sarruten da. Zaten azten gara, bigarren pasuegaz, gero hirugarrenagaz, gero lehenengoagaz, bigarrena, hirugarrena, errepetitzen da hola. Orduen, sarrera izango zan, egin duguna, ez? Egingo dugu, amago bat, egingo dugu kasunetan eskumatara, eskerretara zein eskumatara inalda, Egingo duguna da, bat, biru, buelta osoa, bai? Eta gerazko gara lehenengoagaz, bai? Kasunetan, bigarren pasu izango zan, bigarren pasu, variazio asko dugu, behin nik erakutsiko dutzuet, gukiten duguna, bizkarri dantzetaldean, bai? Orduen, egingo duguna da, ostikoa gora, belune gora, bera, bat, biru, bat, bat, biru, bat, bat, biru, bat, bat, biru, bat, no sé, balseo, bat, biru, bat, bai? Bat, gora, honen variazioak izten dire, bat, biru, bat, gonia altzeo eta batzutan, ez? Bai, gukiten dugu lan, belune gora, bat, biru, bat, bale? Hori ingo dugu. Musika astiro, bale? Venga. Lehenengo, balseoagaz, eskumatara eta buelta, bai? Ba. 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 Eta mairate balseoagaz, amaituko dugu. Ba. Balseo, buelta. Bai? Orduen, izango zan, bat. Eta imagino, amaitan dara urrengoan. Ingo dugu, balseoa eta buelta. Eta orduen hasiko ginen, ja, bigarren pasuegaz. Bai? Bigarrena, zein izango zan? Ingo dugu, atzera, begituko dugu apurtzuket diagonalean, bai? Atzera, erdire, atzera, gora. Atzera, erdire, atzera, gora. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Eta hau salto txuegaz doa, bale? Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, eta musika tan, taradan, tan, tan, tan. Bat, pam, pam. Bat, bat, bi. Bat, pam, pam. Tan, pam, pam, eta horren amaiera, imagineu, eskuma bazinko, bale? Bat, bi, hiru, gora, eta balseo, barriro, balseo, buelta. Eskerra sin eskero, bat, bi, hiru, gora, balseo, eta buelta. Bai? Ingo musika astiro, astiro. Bai? Balseoa. Elkartuko dugu lehenengo eta bigarrena, ia zen urten duen. Lehenengo balseo, buelta. Ingo dugu lehenengo pasue, zen amaitan da hau. Amaitan da. Bat, biru, buelta, seguido askoan. Bat, bi,
iru, gora. Eta honen amaiera, esan dugu, balseoa dala. Balseoa, eta vuelta. Asiren lehenengo biek, bai? Recuerda balseoa dala, bai? Eskumara, Ba. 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 Azkena, Eskuma hartzeko gara. Ba. Gorra. Azkena, balseoa. Bai? Orduen ikesi dugu pasu bi, eta azkena falta dago. Azkena errezagaz, azkena da, lehenengoa buelteagaz. Bale? Orduen ingo gendu. Lehenengoa, bat, biru. Eta buelta osa. Bat, biru, bat, biru. Eskumara. Bat, biru, eskerrera. Bat, biru, Bai, buelta bat, biru, dutze, balseoan, gaur, ningo gona. Bat, biru. Bai? La vuelta normala bengoan aldozu, bai? Tengo dugu astiro hirugarren paso hau. Bai? Eskuma, Ba! Vuelta, Ba! La vuelta. Ba! Dekoguz, hiru pasuek, bai? Eta horrek errepetiko duen zenbarri batzera be, bai? Ba, listo. Hoi ningo dugu dana osorik, eta besoak, bale? Ikusten dute goikoa, be? Bai. Bale, orduen. Ez deko jarraibide zehatzik, berez, joan behar dire, apurtxu bete, holan, bugar batera dantzat, bai? Hanka horretik badala, apurtxu eta horretik doa, bai natural. Eta egon behar da, sorbalda eta autondo egon behar dire lerro bardinak. Atzean ez, apurtxu eta horrela hau, eta apurtxu ba hori, naturaliadez, bai? Ipingo da musikia, ze osorik dantzerituko daku. Prest, eskumara, Ba! Ba! La vuelta, Balseoa. Azkena, balseoa, Ba. Vuelta. La vuelta. Eta zigiratik, eskerrera. Azkena balseoa. Ba. Azkena da, Bai. Ba. Balseoa. Apurte besoa berantza. Hori da fandangoa. Ieu! Fandangoa eta gero, hasiko gara ariñarinegaz. Ariñarinei bai, normalen egiten duz hiru esaldi. Eta orduen guk iketsiko dugu hiru pasu basiko. Bale? Eta fandangoa moduen izango da errepikatuko direla hiru esaldi, hiru pasuek. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, bat, bi, hiru. Bai? Bai, bigarren esaldien hasiko gara. Segaitik ze, ba hori, lehenengo itxiten dugu pastan, eta azten gara lehenengo bigarren pasoaz, bai? Ba orduen, lehenengo, bestena balseoa izen badan erritmoa, honena ja izango da gio, pam, bai? Pum, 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 bai? Puntak adibesa, punteo bat modukoa, bai? Edo pam, saltituak, bai? Honena da,
adinoa. Orduen, hasiko gara sarrera. Sarrera diferentea deko. Sarrera izango da, zabaldu, punta, takoi, eta buelta. Bai? Orduen, zabaldu, punta, takoi, eta buelta. Bara irengo dugu, bai? Pam, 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 pam. Bai? Hori da sarrera. Eta hori hasiko gara, lehenengo pasuagaz. Apurtxu bete, ez dut esan komplikau dela, baina, bueno, zaiztasun gehien egiten duen pasu hau da, bai? Orduen, hasiko gara suabe eta super desgloseta, bai? Bat, bi, hiru, lau, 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 bat. Beti doa, kanporen dauen hankia aurretik. Hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Bale, ingo goin ja desglosea apurtxu bete, zehatza, bale? Ingo goa atara, diagonalera, kanporengo hanka, bai? Esko atarazten bagala. Gero, aldatuko dugu pisue eta eskumako hanka atzera joango da. Barriro atarako dugu leku barenera, eta aurrera begire más o menos lortuen gara puntak elkarregaz, bai? Orduen izango da esan duguna. Bat, bi, hiru, lau. Eta bestera bardine. Bat, bi, hiru, lau. Bai? Orduen izango da pisu aldaketa bat. Lehenengo bagauz eskuman gainean, gero gongo gara eskerran gainean. Gero barriro eskoan gainean, eta gero barriro eskoan gainean. Bai? Azken nengoan ez da duten pisu, saltitoa bakarri dau. Orduen izango zen, bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bat, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Bi, hiru, lau. Bai? Bale, eta oin, ingo dugu astiro musikiagaz. Bale? Lehenengo paso. Ba. Bai? Horen amaira zelan izango zen, diferentea da horra ediparen aztotein, bale? Eingo duguna da, atara, sartu, atara, punta, eta holan gauzenean, buelta eman behar dugu, eskerretara. Eskun bara gogoz, eskerretara, bai? Orduen, eskoako hanka, pan, pan, bai, buelta emoten. Bai, orduen dugu, bat, bi, hiru, lau, pan, pan. Eta buelta emoten lotuko zan lan. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Bai? Lotu gara hola. Bai? Orden ningo dugu hasierako esaldi hori txikin duguna pasetan, sarrera puntatakoiagaz, eta hasiko gara lehenengo pasu egiten, eta amaituko dugu horregaz, esan duten agaz. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Eta hasiko gara, bai? Bai. Astirezu, bai? Hop, punta, gol, eta vuelta. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, hiru, lau. Azkena, Bat, bi. Ikusi duzu ez da? Bat, bi, hiru, lau, bat, bi. Bai, ez da? Bueno, bigarrenea pasiko gara. Bigarrena errezena. Zein ingo dugu? Gure hankak V baten paretan dugu, bai? Osa, V paretan direta. Hortuak erpin bet sortuten deure. Ba beste, zapata biongo hasien hor. Eta beste erpina izango da gure puntoa. Eta hor izango dugu punteo bat. Bat, bi. Bat, bi, hiru. Bat, bi. Berez da, apurtxu eta altzetan, bai, bat, bi, hiru, dugu. Bat, bi, bat, bi, hiru. Eta hori apurtzu da inoizko zan. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Ikusten duzu lehenengo bik aguantan dugu zen dugu. Bat,
bi, eta horrengo egin hau. Bat, bi, hiru. Eta zelan amaituko dugu? Kasure ez, eskumagaz, baina, bueno, eskerragaz izango bazan, bardin ingo zen du, bai bestalderantza, bai? Hemen amaitan dugu, ingo dugu. Bat, bi, hiru, eta ingo dugu amago bat eskoara, pan, amago bat eskerrera, bi, eta buelta osoa, bai? Orde izango zen. Bat, bi, hiru, atzera, eta buelta osoa. Bai? Engo dugu hori musikiaz, bai? Bai, barrin dugu musikiak momentu horretan izan. Hola, da? Hasiko gara. Hola, fandangoa, Bai, barkatu. Bai? Arina. Sarrera, zabaldu puntatakoen, lehenengo pasue eta bigarrena segidu musikaz, bale? Ariñari. Bai. Bale, hasiko gara, bai? Zabaldu puntatako negaz, bai? Gero. Horrek izan dire, bigarren esaldikoa eta hirugarren esaldikoa. Faltako lehenengo esaldikoa, bai? Eta izango zan, bat, bi, hiru. Bai, hirugarren pasue, bale? Ingo dugu, punta, orpoa. Punta, orpoa. Eta eskuma gazta orduen, hemen jokoa dau garrien. Inber dugu, bat, bi, hiru. Bai, garretik ora geldi, bai? Eta beste aldatuko dugu, eta bat, bi, hiru. Aldatu, bat, bi, hiru. Aldatu, bat, bi, hiru. Bestea, bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eta engarri apurtxu egia mugituko dugu. Bai? Pam, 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 pam. Bai? Honen amaiera zelan da? Honen amaiera da, eskoagaz, bai? Eskoak, amaitan deuenean orpoagaz, tengo dugu, orpoa gehiago markeu eta purtsu bet makurten gara, eta eskuma, eskoara goaz, bale? Orduen, ingo guz lau, eta azkenagaz bueltia gongo dugu, bale? Bat, bi, hiru, bosgarrenean, lau, eta bost. Bai? Ingo dugu musika gazo izaki, bale? Arina, ez, hirugarren... Venga, ba. Bigarren zatia. Bai. Zelan motu zarrera? Ni askonak estera. Ba, bi, hiru. Hop, hop, hop. Azkena. Hop. Bai? Eta hon jori guztia ingo dugu, bai ebesoakaz, goien, lehenko moduen, bai? Esteko aldaketari. Pandango moduen, joango dire besoak gugaz dantzan, ez gara bililko holan, bai, bueno, gugaz dantzan, lerroetan gradu eta gure sorradarak apurtzi da horrela, bai? A ber, zera urte dako. Horretiko duguna da, lehengo zabaldu putadakon, bai? Gero ingo dugu, bat, bi, hiru, lau hori. Gero ingo dugu punteoana, bat,
bat, bi, iru, gero, bat, bi, iru, eta gero barri ostena hasiratik. Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau. Eta azkenengoa ingo eguna punteoa, bai? Ose bakarrik egiten dire dantza bost esalditen jaizakaretakoan, bai? Bat, da vuelta, bat. Barkatu, barkatu, Danari pasetan dako da. A ver, así eratik ziko dago. Entzuten da ondo? Zabalde, bat, bat, bat. Azken aurrengo, Espuma, izquierda, espuma, bi, bat, bi, iru, bi, bat, bi, iru, atzera, hop, eperdie, hop, eta azkena, hop, hasira, bat, bi, iru, lau, azkena, punteoa, bat, bi, iru. Azkena, tira, bat, bi. Eta besoa, tiro bera. Horiz izena dana. Espero dute zuen guztuko izena. Eta mozo handi bet. Agor. Haupa, banangoko dantza saio hasiko gara, baina hasi baina horretik gauza pare bat komente gure dotaz. Lehenengoa da dantza lau zatitan banatzen dala, lehenengo biak berdinak dire eta azkeneko biak berdinak dire, bale? Hori kontutan eduki. Eta bigarrena da erritmoa dantza osoan zehar, bat, bi, iru, bat, bi, iru da, bale? Horregaz, hasiko gara. Bueno, lehen esan bezala, lehenengo eta bigarren zatiek igualak dire, ez? Eta zati honetan, lau pausu desberdin dagoz, bale? Orduen hasteko, hankak V bat egin behar daure, ez? Bale? Hori kontutan euki dantza osoan, bale? Orduan, lehenengo pausua txingoa da. Eta ingo duguna da, eskumako hanka, ezkerreko hanka egoitik pasa, bale? Bat, eta berriro hasierako posizioa bueltatu. Bi. Bale? Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bale? Bigarren pausue, eskumarantza, hiru saltotan, buelta osoa emango dugu, bale? Bat, bi, hiru. Eta hasierako posizioa buelteko gara. Bale? Berriro. Bat, bi, hiru. Beste baten, bat, bi, hiru. Bale, hirugarren pausua, eingo duguna da, amendik jarraituta, saldiko bat, eta eskerreko hanka gora edeko dugu, bale? Orduen, bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bale? Hanka ez igo inbeste hasieran, segero min eukiko zuen. Bale? Kontuan eduki, eskerreko hanka bajek eran apurben mantendu inberdala, bale? Osa, ez jaitsi jarraian, saiatu apurben mantentzen hanka, zelaugarren pausua punteoa da, eta justo jarraian hartzen dugu. Eskerreko hanka bajek eran, egiten dugu lehenengo punteoa. Bat, bi, eta hirugarrena hiru, bale? Orduan izango zan. Bat, bi, hiru. Eta, bale? Orduen, berriro be. Bat, bi, hiru. Hori izango zan lehenengo zati osoa, bale? Orduen ingo godan ointxe astiro, bale?
Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eta bigarren zatie, iguala berdina danez, hasieratik hasiko gara. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bale? Bueno, hirugarren eta laugarren zatiak igualak direnez, lehen esan bezala, errepikatu egiten da, bale? Orduen, hasierako lehenengo pausue, lehen egin duguna da txingoa, osea, hasierako posizio batetik, txingoa, osea, bat, bi, eta buelta, lehen bezala. Bat, bi, hiru, bale? Hori bai, ez? Bat, bi, hiru. Ontxe, eingo duguna zaldikoa, berriro, zaldia eta hankagora. Bale? Zaldikoa eta hankagora. Hemen dator kanbioa hori. Hankaga bajekeran, eingo duguna da, apurbet, eskerrarantza eroan, buelta bat emoteko, eta eskumako hankagaz gurpila eingo dugu, bale? Bat, bi, hiru. Bale? Berriro, zaldiko hankagora, bat, bi, hiru. Bale? Beste baten, zaldiko hankagora, bat, bi, hiru. Bale? Gurpila egiteko gomendagarria da hastea lehenengo lurretik egiten, zirkulu bat egin lurrean, eta gero joan igoten apurka, eta hor mantendu, bale? Eta gero, bueltak emoten. Bale? Hasiera baten gomendagarria da egitea, purbet ikasteko zelan egiten dan, ez? Orduen, dana batera esan nintzeko zan. V batetik, txingoa. Bat, bi, hiru. Zaldiko hankagora, bat, bi, gurpila, bat, bi, hiru. Eta, hau da, hirugarren zatia. Laugarren egiteko, berriro hasieratik, txingoa, bat, bi, eskumara, bat, bi, hiru. Hankagora, bat, bi, hiru. Bueno, oin dantxaso ingo dana batera, bale? Astiro, danok egin dugu. V batetik, txingoa, lehenengo zatie. Bat, bi, hiru. Hankagora, bat, bi, puntero, bat, bi, hiru. Hasieratik berriro, bigarren zatie. Bat, bi, hiru. Zaldiko hankagora, bat, bi, hiru. Eta txingoa berriro, hirugarren zati egiteko. Bat, bi, hiru. Zaldiko hankagora eta gurpile. Bat, bi, hiru. Eta honegaz txingoa berriro. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Ontxe, dan egingo, bale? Baina apurtxu eta ditxoa. Bat, bi, hiru. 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 Bat, bi, hiru.